Autoekoizleen plaza da aurtengo Durangoko azokaren berrikuntzetako bat. Bertan 16 sortzaileek euren liburu eta diskoak aurkeztu dituzte, guztiak ere autoekoiztutako produktuak. Euretako batzuekin, sortzaile hauetako batzuekin egongo gara segidan, autoekoizpenak zer suposatzen duen jakiteko. Ideian zuen lupe retroaktibotan. Aurtengo Durangoko azokaren berrikuntzetako bat, autoekoizleen plaza da, hemen landakugunean dago, plaza hori eta bertan, 16 sortzaileek euren lanak aurkeztu dituzte, eta gu, horietako batzuekin egongo gara, hemen dago esaterako, on musika taldeko Itxaso Gutierrez, on musika taldeak zein diskoa aurkeztu du, ezta? Bai, bueno, duela pare bat urte beste gure lehenengo lana hemen aurkeztu genuen, eta orain ari gara gure bigarren lana aurkezten defendatzen, eta zer moduz ateratzen da. Bueno, Itxaso nolako izan da, on taldearentzat zein disko hau autoekoizta, zein izan da prozesua, zeintzuk izan dira autoekoizle moduan izan dituzuen zailtasunak? Begira, autoekoizpen bat beti hasten da, lokalean, norberaren kantaketa egiten eta lan hortan, eta gero horren ondoren, beti ez, diska grabatu, grabazio hortarako beharrezkoak diren sostengu ekonomikotarako kontzertuak egin, kontzertutatik dirua bildu, eta azkenan poltsatxo bat duzunean egiten duzu zure grabazioa, eta hortik orain gorakoak dira igual zaienak, gogorrenak, ze nik esaten bezala kentzen diozu zure musikariaren zatiari denbora pilo bat, ez? Azkenan eskaini behar diozu denbora promozioari, mediotara heltzeari, ze autoekoizpenak baduen alde txarra da medioetan eskaintza edo aukera gutxi dituzula, ez? Normalki diskoetxe batek badu babes bat, eta autoedizioak ez du babes mediatikorik, orduan zailagoa da, neketsuagoa da, egotea medioetan ez, zatea jotzen eta erakustez, azkenan asko gara ere, gure lanak autoekoizten dugunak, orduan prozesua da zail txamarra, batzutan gogorra, batzutan ere pixkat frustrantea, baina gero ere egia da horre saltoiek guztiak gainditzen dituzunean eta ikusten dezunean bere taldeak bere martxa hartzen duela. Gai, gu gure musika egiten dugu hasita guretzat eta guregatik, eta gero saiatzen gara konpartitzen eta ikusten dugunez nolabait ari hori, komunikazio hori jarraitzen dugula, horrekin konformatzen gara eta ilusio hori hartzen dugu, orduan nekeak gero kontzertua datuzena beti altxatu egiten dira eta indartzen dira. Ideian zuen lupe retroaktibotan. Marcos Jimeno da autoekoizleen gunean parte hartu duen beste sortzaileetako bat, kasu honetan Palindromo ariketak izeneko liburu honekin, liburuarekin, eta beste bat postaldekin ere baita. Marcos, egunon? Kaixo, egunon. Palindromo ariketak, hauxe aurkeztu duzu hemen Durangon, zer da? Hori palindromo ariketak. Igual, hasi beharko gara esplikatzen zer den palindromoa, ez da? Testu kapikua da, testu simetrikoa, ez da? Kapikua ulertzen da zer den, zenbakiekin erabiltzen dugu, palindromoa sinonimoa da. Hau dira testu palindromikoak, baina bada jolasa. Hau da, palindromo hauek eskutuan daude, eta nik proposatzen dut jolas bat, 121 jolas, eta jendeak topatu behar du pista batzuei jarraituz, zein den testu kapikua hori, esaldi kapikua hori. Autoekoizleak zarete, hemen zaudetenak, abentura bat izango da baita, ezta? Norberak duen proiektu hori, hasieratik bukaerara norberak aurrera eroatea. Bai, bada, baina, batzuk ohituta gaude horrela funtzionatzera, ezta? Nik talde batean jotzen dut, putamoak matematiketan, pam, eta 5 disko kaleratu ditugu, eta beti autoekoiztuta. Eta, blogean ere aritzen naiz, eta berez hau da blogeko azkenengo 2 urtetako lanaren bilduma bat, eta blogean ere, zuk kontrolatzen duzu zure bloga zelan kudeatu, noiz publikatu, zer publikatu, zer formatutan. Orduan, liburua egitea erabaki nuenean, berehala pentsatu nuen, nik neuk egingo nuela, ez da? Baita saiatu. Eta, hemen dago. Oskar, zer nolako liburua kasu honetan ekarri duzu autoekoizleen plazara? Liburu ezberdinak direla, uste dugu guk, ezta? Balioen hezkuntzari buruzko ipuinak dira, elkartasunari buruz, berdintasunari buruz, eta guk egin nahi duguna da, igual
ipuin bat kontatzen ari garenean, edo norbaitek liburu bat irakurtzen ari denean, balore horiei buruz irakurtzea. Beti geratzen dela zerbait, uste dugu guk, ez da? Nola animatu zineten zeuen liburuak autoekoiztera? Beno, gure produktuan uste dugu, ez da? Uste dugu beharra importante, garrantzitsu bat dago hor, ez da? Edo hutsune handi bat, eta saiatu genuen argitaletxe batzuetan gure liburua erakusten, eta orain momentu berezi batean gaude, inork ez du nahi arriskurik hartu, eta egun bat hausartu ginen, ez da? Autoekoizleak Autoekoizle bihurtu zineten, nola baita? Hori da, bai. Asko egongo da baita, buruan ideia bat duena, dela liburu bat idazteko, dela disko bat grabatzeko, baina akaso autoekoizpenak beldurra ematen diona edo ardura. Animateko zenuke pertsona hori autoekoizpenaren bidez bere proiektuak gauzatzera? Bai, eta gaur egun interneten zuk zure produktua erakutsi dezakezu edo sortu dezakezu eta sarean jarri denon eskura dago eta erramientako zerreza dira. Orduan, ez dudana ez ondo ikusten, baina ez da oso logikoa zai egotea, norretorriko den zure produktua ateratzera, hori ez da gertatzen da ez da gertatuko, ez da? Azkenean zuk hartu behar duzu iniziatiba hori eta aurrera eraman. Eta internetek bai ematen du aukera hori, behintzat, ez? Bai musika egin, edo irudiak, edo testuak, ez? Bezain deskriba ezina den, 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 inkoherentzien. Animatuko zenuke buruan ideia duen pertsona hori dela liburu bat idazteko, dela disko bat egiteko, dela kantu batzuk grabatzeko, dela autoekoizpena erabiltzeko horretarako? Begira, nik animatuko nuke norberari bere ametsengatik borrokatzea. Niretzat nire ametsa handienetakoa eta behar pertsonala handia izan da musika. Eta borrokatzea, ateratzen dela, jendeak gustoko izan edo ez. Azkenean egiten duzuna da zuretzat, eta zuretzat egiten duzun heinean oso barrutik ateratzen den momentuan, eta ilusio eta pasioa jartzen diozu momentuan, bat egongo da seguro zurekin konpartitzen duena. Eta hori hain da handia, dudarik gabe esaten dela benetan merezi dula lan guztia hau hartzea.